Bilboko talde antimilitarista emokek gaurko ekintzaren bidez salatzen duguna da gaur eta bihar burutzen den NATOren goi bilera nagusia, ezta? Orduan antolatu da Europan zehar ekintza ez-biolenta diferenteak, Bilbon egin dugu hauxe, antzerki ekintza bat. Orduan salatzeko zelan OTANek aurten, gaur eta bihar, saiatuko direla babesten PIB-aren 2% arte igoera diruzantza. Orduan, uste dugu geure aldetik behintzat, antimilitarista moduan, salatu behar dugula olako dirutza joatea gerrara, miseriara, da pentsatu gaur egun horren ondorea bebai, errefuxiatuak miseria eta barrezta. Orduan horrexeaitik, naiz eta gaur eta bihar Bruselasen egotea blokeoak eta bar, guk geure blokeo txikina egin dugu, hementxe bertan Bilbon, geure konboi hor kospedal hor tankean da konboian egondan momentuan blokeatu dugu, hemen, itxas komandantzia aurrean, da horrexeaitik egin dugu honako ekintza simboliko